Eguardion, ikusentzule guztiok, igande eguardiz hemen gaituzue, martxoaren 8an, Zumarratik zuzenean, emakumearen nazioarteko eguna gaurko ados pilotako binakako txapelketan Zumarran esan bezala. Jada bada urtero gatozela bertara eta gaurko bikoteak ari dira jara beroketa lanetan. Gaur puntu garrantzitsua dute gainera eta gorriz arituko direnak Mujika eta Larramendi izango dira, Ruiz Larramendi eta urdinez berriz Gomez eta Agirre. Nire ondoan Satari lanetan, Iera Agirre, Turriaga. Eguardion. Eguardion, oiena. Bueno, gaur bibikote hauek puntu garrantzitsua izango dute. Urdinek ostiralean bigarren puntua lortuta jada atzetik dituzte. Gorriak 3 dituztelarik eta gaur hirugarren puntu hori lortu ezkero sailkapenean hor laugarren postu lortako lehia ongoa. Bai, hala da ez, sailkapena ibeidatu ezkeo, guainik dena irikie, aurreneko 4 postuik dantzan ez, mugimenduke ondatezke, igual, oskoz eta arrastian ondatek igual hor finkatuna, 5 puntuekin, alare guainik elditzen denakin aldaketa eukidezakena, eta gero esan duzuna ez, gaurkoa batez bien arteko oso garrantzitsue laugarren postu horrei behide. Maite eta momentuz laugarren postu horrei eusten, baina atzetik aurrako lan eginez Gomez eta Agirre ez, eta gaur iraziko balioa maiterita, aberaxa ikusita pasa ingo lituzkea, eta horrek, guainik ireki gautzeko luke azkeneko jardunaldirako txapelketa, eta kontrara maitek eta iraziezkeo, puntu eraki horra lortuko lukea ez, azkenen Gomez Agirrek partidu baten faltan etzingo lukea laugarren eskuratu, orduan hor erabakita geldituko liekela finalerdik, ez urrenkera, baina finalerditako protagonistak bai. Hoxe esan bezala, sailkapenaren laugarren postu hoi izango da gaur lehian eta hoxe alde batetik lehio horren gatik, tentzioko partida izan diteke eta oire hobetuna kudatzenak aldeko izango. Bai, azkenen horrein jakitun jokatzea ere ez da erresa izaten ez, azkenen hila labiziko partidu eda batez emartantzat eta naroantzat, badakielako gaur hemen galdu ezkeo aukeraik gabe geldituko diela, eta, kontrara maitek eta beste aukeratxo bat eukiko lukeare datorren hasten, baina aldi beren presio hundikin jokatu beharra ez, orduan, bientzat da partidu eta puntu oso garrantzitsue, eta ikusiko lau pelotarik gogotxu seguru etorri diela, eta ze ematen duen gaurkoan protagonistak? Lau pelotariak berotuta prest diela esan dute, pailea gerturatu zaie, beraz Leister emango die partidari hasiera emateko. Hortxe lau pilotariak aurkezpenera, epailea erdian dutelarik. Bai, aurpegi eran tentsioan hori da ez, azkenen partidu garrantzitsue, lau pilotarintzat eta hoxe, gogoakin laueke beraien maila emateko. Laurek behar maila emate dunten da gure gozagarri dan gaurko partida hau. Bai, azkeneko partidutan emozioa izan da nagusi. Txapelketa guztien zehar bezala ez, partidu oso berdinduk eta bete-betekoak, gaurre olako bat ikusteko tenorea ematen duten. Hortxe txapak gorri.
Sandu eta Maitek emango dio hasiera partidari. Animoak elkarri. Hortxe, Maite sakera. Sake luzea, bazartua. Erantzun onan Aroak. Bazartu entzio Latzi. Ondo moldatu da. Maite bolea sartu da. Martak bizi pilota hori zabalera Naita Olatzek eta hor ez da ondo moldatu Marta. Bai, etzun espero nik uste horre Olatzek aurrenekotik jokaldi hoitea, ez? Bai, izan normal. Zabalen dejada, bai, ez dakit oso azkar. Hala ere horre nik uste korrika aurrea egin dola gehiegi joan dela eta gero gaina etorri zaiola aurren beroketan atzabiltzela ikusi du ez, pixkoat deseroso bat zebiltzela pilotan jartzeko orduan. Eta ikusiko nola moldatzen dien pilotalekura. Pilotalekua azkenean ohiko pilotalekua ez baldin bada, pixkat asterako tantotan egokitzen. Arro Maite pilota hori, jaitsi Aroak, hor da Maite ezkerrez, altxa. Zabalera Naita Martak. Atzera Martak, Olatz atzetik, luze, pilotaka da ona. Aztartu Aroak, eraman aukera Martak, eta hor uste baino geixo tira. Hor berriz, lehenago gertatu zaion gauza beretsu ez, azkeneko momentun jarrita zeola sartu intzaio pilota, ezker paretara, bai, eta hor jokaldirako ja pixkoat desorekatu ez. Hor neurri hartu beharko dio pixkoat bote horiei ez, egeda batzutan pilotaleku beltza lurre duenak baduela, antzekotasun hori lurrengatik, lurren tankeragatik, hor bote arraro xamarrak batzutan hor lurren, eta ustezunen jarrita zaudela deseroso xamar jokatzea behartzen zaitula ez, eta horrekin pixkoat kontuz edo, taktu geixiokin ibili behar izaten da. Hortxe, bita autokoa momentuz gorrien alde, aztartutako pelotoi jaso, ederra olatzena, ondo modatu da Aroa. Luze azpitik eman da doa, Marta bikain moldatu da, airez, Maite, atzeran Aroa. Luze. Dabilkie pelota, zabalera Naita Maitek, luze, karri Martak, gainea etorre zaio, baina moztu, altxa Martak, bikain, eskatu eta atzeratu Olatzek. Oso pilotara da ona hoi. Ondo moldatu da hor, Aroa, keinu, Olatzek, atzera. Oleaz, Maite, zabaldu Martak. Txokoan utzi du Aroak, ondo moldatu da Maite. Bi paretan Aroak ez da asko atera. Txapa gainean jarri du Maite, baina ondo moldatu da Martak. Bikaina, tantoa ikusten nahi gara. Bai, horra, nik uste momentu honetan gorrik aidiela nagusitzen ez, Olatz. Beste martxo bat jartzen nahi da, pilota luzatzen, Aroa ongi atzetik eusten, baino hori eusten ez, eta pixkoa bikote gorri momentu honetan aurpegiz jokatzen. Maite sartuko da, moztu, luze dator, ondo moldatu da Marta, luze berriz ere, boleaz Aroak ezin izan du, biak oso aurretu datzaren. Bai, eta esaten nahi gana ez, nik uste bikote gorri esendo, sira honetan, ongi aukeratu, zolatze nagusi, Aroa, defenditzeko haine bai, baina horre erasora pasatzeko aukera handi gabe, eta Martani Maite ere ongi aukeratuz pilotari zerrein ez, batez hankata jokatuz, hor Marta atzerak ateraz, eta momentuz bikote gorrie hobeki hasiera honetan. Hiru eta utxekoa, aurreneko bi tantoak azkar joan dira, baina azkenengo pilotaka askorekin, eta pelota ona, tanto ona ikusi dugu, da partiduan ondo sartzeko itakoa.
Mots ondo ez du atea, baino bikain modatu da Naroa. Maite bipareta, Marta hemen da. Beste biparetako batek irantzun dio. Dejada Maite zabalean, altxa Martak. Laulatzek beste dejada txokoan, hor da Marta, ez da iritsi. Baina oso ongi bikote gorri ez, Oso ondo, bai. Maiteko hor dejadakin asko behartu du Marta, merituz eramando pilota hori Martak. Baina gero olatze kontraerasoan espero etzen hori ez, igual hor Naroa beran etzen urruti. Abitzea bezala hindu. Eskatu gabe gelditu dela. Eta eskatu gabe gelditu den hortan. Marta zuzenean. Bai, Martak saiak ere indo baino, ongi pasata. Eta momentuz hori, ongi, bikote gorri agintzen. Bai. Peret, sakea, ezkerregez, erantzun ona. Naroak bastartu egintzeio gaina asko olatzi, baina ondo moldatu da. Zabaldu naita Naroak, Maitek atzera. Moztu Maitek. Naroak txokoan, olatzi motz geldu zaio, baina jaso. Luze, hemen da olatz zabalean, ekarri! Eta hor, aukerako pelota zuenean, bera jontzaio Martari. Bai, horre... Luze hor mina handia indu, baina... Konfiantza gutxixokin errematatzeko momentunez, horregi da aldiro botek. Guain eramandu nontan olatzek ere oso justu eramandula ez, eta orduna pilota ez datera oso... Bueno, normal esaten den bezala, eta gero jokaldi egiteko ez die bate proposak izaten. Eta hemen ikusten dena agintzen nahi diela momentuz, eta horrenik aldaketa emateko Naroak pixkoak geixio ematea pilota, edo min geixio itea ez, azkenen eraman bai, baino oska esaten dena engabe dabil pilotai. Eta hori, bueno, agintzea kosta iten zaioa urdinei ez. Bai. Marta sartuko da, moztu, gaina etorri zaio Maitei, baina ekarri indu, atzera, bizi, oi, irristatu da olatz. Espero minik hartu ez izana, bai, horra... Arraro, bai. Ezer dunik, baina bai, irristatu, alkar jota ustet, beha, trabota eroidala, eta... Bueno, bikote urdinek behartzunez, horre... Pelota aldature indue, ikusiko duze pelota ateratzen duen, baina behartzuen tanto bat. Bai. Eta pixkoa beraiengan aldioku aldatu eta sinisteko ez. Aurreko astean esan genuen, ostiraldian bi bikotiak hauek eta Aranboru eta Mendiburu pelota berrakin jarduntziela parti guztintzear, baina gaur kontan aldau egin due. Ea ba, hau gozatzen hasi da Naroa. Luze gaur pelota gozatzen astintzen hasi da olatz. Hain ikuste esku nobeki sartzen zaiola ez. Maite ere laguntzen eta nahasten jokoa bikainari da. Zabalera naita luze eman da dator, Martak eman du, barruan da. Beste deja bat ez, hau bera jontzaio. Maitek beste deja baten intentzioa ekutsi hor Zabaleko jokaldia egiteko, baina bera jontzaio. Bai, etzen txarra, baina aurreko peiotak adan asko behartu do Marta ez, iaia tanto elortu bat gehiago seitze hortan igual ez, hor azkar xamar dejada botata, Martare paralelo kire joateko etzen txarra ez, dejadarare, bueno, aiatze aldea, gainen izan baliz beti doa zailtasunek, baina ez dakit kasu hontan autuik hobena izan den. Hortxe ba, 2-5, bigarren tantoa egin dute urdinek. Eta Martaren sakea. Bai, ongi sartuta esku. Leaz erantzun dio Maitek, hor asko, pelota asko kentzen dio. Eman da dator bole hau, bikain aprobetxau du Naroak, eskuan hau ondo sartzen zaio pelota hau Naroa. Bai, tira ikendo, hor ongi sartu dut eta tira indo pilotak. Jarri barra di ere bai pixkoat bikote gorri pilota onta ez, jarri beharra da, azkenen hor baten ostropo zein du atzaka eta gero goengoan. Gaina etor zaio bai.
gainea ez, oso gainea. Hor distantzia hartu hartzaio pixkoat, abiadurakin ematen bazaio pilota atera egiten delako. Eta hor oso ongi naroak eskatu ez, atzetik aurrea mina hundi egiten da, eta hor oso ongi eskatu dota sartu dozkun pilota. Hortxe ba, hirugarrena, urdinentzako sakea luze atera du, erantzun ona. Maitek atzera etorreta luze. Olatzek eskatu eta hasten du pelota ona oso ondo moldatu da, pelota zaila ekarri du hor naroak. Txartu intzaio Maite, baino ekarri. Luze, eman da dator. Ondo moldatu da Olatz. Ezkerrez, aukera Maitek, moztu, Marta etorriko da, biparetakin, hortxe jarri du frontusean, luze zabalean, eskatu naroak, lanola ekarri, beste aukera Maitek, moztu, ondo Marta, eskatu Olatzek eta atzera. Hildu naroak atetik. Eman da Maitek. Ezkerrez, ondo naroak, goleaz. Maite erantzun, hor txartzen nahi da, gabarro, kainean da. Marta atzeraka, eskerrez, eraman. Eskatu Olatzek, pilotaka da luze datorra, oso luze. Naroak, erantzun. Zabalera naita Maitek, ez da arrastuaren gainean. Bai, gutxiatik, hor ongi moitu du hor zabalea luze, baino arrastuare hortako dago. Eta, bueno, guain bikote urdine pixkoa sartu dela ematen do partidun. Pelota aldaketak inetorri da ikuste sartze hori ez, azkenen oso eroso zen bikote gorrie bere pilotakin, agintzen aizien, eta guain berriz sakear berreskuratu eta pilota aldatu duenetik, ba, bueno, pixkoa partidun sartzea lortu du bikote urdinek. Hortxe ba, laugarrena. Bikote urdinak. Sakera Marta. Sakea azpitik eman da dator, gaina asko tiradu hor, baino gainean da. Blatz. Luze. Boleaz Maitek. Martak. Marta sartuko ezkerrez. Atzeraka Maite etorri, bilduz, baretan atera zaio naroai. Martak aukera, zabalera naita, ondo, hor pixkoat txokora sartuta harrapatu du Maite ez, azkenen. Osoa indu, txoko aldea, eta hor zabalean bikain. Bikain. Baina ajustatzea joan beharren hor txapa gainen luze jotzea ez, zabalen luze eta guain. Oso jokaldi ona. Geldidu zaio, eta oso ondo indako tanto hori. Bai, eta atzetik zizten bost eta huts, zizten atzetik Naroa eta Marta, eta bosna berdintzea lortu du. Pixkoat beste tanto matinezki igual horri komeni pixka partidu gelditzea, berriz sensazioak berreskuratzea aldea. Ezkerrez, altxa Maitek pelota hori. Pelota txarra da, eta sartu entzaio hor Naroai. Bai, ongi jarrita, pilota hori. Hortxe ba, aspaldin ingabeko tantoi lortu du bikote gorriak. Pilota aldaketa hor zalantzan bat izan du, Olatzek ez dakit zer esaten zian, baina Maitek argizun aurreneko pilota horrekin jokatu hartzuela, ikuste autu ona dela, gero, ikusita zulo hundi iriki duela hasiera hortan, bostantoko jarraien indituelako. Eta bide hortatik oso ongiari ematen aizielako partidu eta urdinek, hor zailtasun gehi izan ditu pilota honekin. Hortxe ba, sakea Maitek, sake ona, karri Naroak txapa gainean eiro egin da, baina ondo moldau da Maite hor, txagain moztu, Olatzi, eta ez du altxa hoi.
Bai, aldi beren pelota aldatzen denen kontu ere eduki behar da, honek ikusten da bote bajugoa dula eta horre txapagainen mozten denen asko erortzen dela, eta aldaketa hortan batzutan gero kontu zibili behar da, boteta eta jartzeko momentun Egokitu emer, bai. Hortxe, seinakoa berriz ere markagailuan ados. Eta sakearen zain Marta. Sake atatzeko. Sake ona, bolea zerantzun dio Maitek. Sake hor eskatu Naroak eta bina artea moztu. Ondo molda da Maite. Astintzen pelota Marta. Olatzek. Ondo molda da txapainan jarrun Maite. Naroak, airez. Naroa txapainan berrize, zabaldu Maitek. Ondo, defentsan Marta. Atzera olatze, peloteka da ona da. Altxa, Naroak. Ritmo handiko partidua, Bai, eta ikusko da gortzeko zantzue dauke momentun behintzat, eta horre ikusko da fisikokire eskuk, horkutze, dena. Ezinek usten dio nobeki. Zan deuten txilloko partidua dela, importantzia handiko partida, baina lau pilotarik ondo ikustege behan amaten. Zabalean Maite zehingo dugu, moztu pareta askokin. Erze moztu abazkidotik, ondo molda da hor Marta, txapainan jarri du, Martak ondo eutxi di hor. Maitek erdierden utzi du, Naroak atzera. Boleaz Maitek, Martak atzera. Martek zabalea, baina hortzan Maite. Azartu intzaio. Zabalera Maitek, hor da Martaz. Hor. Bai, hor Zabalen... Jarrita zehola ematezun, baina... Geixo kostatzen zaio, Nik uste hor gerri gehiago sartzea eskatzen dula Zabaleko pilota horrek. Azkenen kontrapauso antzoaz beti, eta hor makurtzen ez baza. Zaie da pilota hori eramatea, eta beti aiatzen zanen azken pauso hori edo gerri pauso hori emarra dago, eta nik uste hor gehiago kostatzen zaiola Martai. Ezkerrez hor txokoan. Bai, txokoan baino. Bai. Asko hor. Zalantza oke pelotakin. Ez dakit, azkenen adazuen urdinen pelotakin. Seitzea eraki duela. Urdinen pelotakin. Segi behar due. Sake luzea erdira. Erantzun. Ona Mar. Aztartutako pelotan Naroak. Jaso, arro, barruan da. Maitek, atzera. Jaitsi indu Naroak pelota hoi. Luze azpitik. Maitek, jaso. Dejada, arro xamarra, aukera Naroak. Bekaina. Dejada ezkerrez. Perfektuakin azkarra eta zehatza. Hortako eze zen baina ez nun gauza da dikea. Eta bestea maixuki ez bakarrik hor jartzea baizik eta bikaine jokaldien. Parra txikila eta zaio behire. Bai. Sona. Hortxe berriz markagailuan ados, zazpinakoa. Martea sakera, sake luzea, baina Maitek pelota txarra asko kentzei hor saketik. Olatzi. Bai, hori sake bikain izan entzen, tanto izateko modukoa. Ikusita zen horabide zemaki, baina hor bikain. Maiten bolea aprobetxatuz, autu osona. Jaitsi indu hor pelota Olatzek eta hor ez ondo gerri sartu Martak. Bai, momentun hor txalde igual Martak... Ustez erasorako zitun pilota hoitan dauzken utxe egitetan lau badauzke azpira joan zaizkionak eta zortzita zazpikoa markagaiun daola kontun hartuta asko da horrek san nahi dolako gorrin zortzitatik lau Martan utxe egitek izan diela eta hori pixkoa txukundu beharko du bigarren zatin aukerak eukitzeko. Maitek atzera sart Zaior, gelditu indo pelotoi, baina ondo bodatu da txapaganean jartzeko eta gero txapaganean hoxe justu eraman du pelota hori Naroak eta
eroin da pelota hoi oso bote makurri induta. Beti esaten duna ez, pilota hoik sekuleko veneno eukitzen duela ez, horrola erortzen dienen, ustez atakerako duzuna, ukarrena bihurtzen zaizo ez, eta erasotzetik erasotu izatea. Hoxe, Pasatzen zen, nahi gabe. Boleaz, beste behin Maitek erantzun dio, sake horri Olatzek oain bai, astindu pelota atzeratu, Naroak ezkerrez ondo, beste aukera bat Olatzek, atzera, pelotaka da gure harra da, asko tira dugur, baina ondo moldeo da Naroa, beste aukera bat Maitek, hau eskubiz erantzungo dio. Maite sartuko berriz, zabaldu, hemen da Naroa, bildu ondo, pareta atentzaio, eman da ezkerrez Maitek, bildu Maitek, eta jarra irezor, erasoa, goiti bera, bole horrekin Maitek. Bai, horra sarre puntu batekin ez, sekuleko indarra eman dio, eta indarra ematez gain txostan bile joan da ez, eta horrek eragindon ikuste Naroa hortxe zen urruti, baino ezker pareta hori jo dunen, uste baino gehiago atera da, eta hor tanto bikaina Maiten olea horrekin. Gurea esan dula ustet Maitek, zaget, Bai, eta behana hartu du. Epa, hor pareta ikutu du, eta baina nik uste aurreko tantotan Berdinak pelota aldatu gabe zebiltzela, eta guaingoan nik uste ez dakit zer iruditu zaio, baina guain kontu zibili beharko du dena, eta nik uste Naroa berare horregatik ez, bai ezker pareta ikutu dula tanto honetan, baina honek bote askoz makurregoa dauke, eta ikusiko guaz, hasieren jartzea kostako zaioa pixkoat. erresto ona Naroak azpitik Olatzek eman da. Astindu pelota Olatzek, ezkerrez. Tapa baina jarri du hor Naroak, zabalea, eta eman da zetorren. Pelota hoi oso ondo ikusi du Maitek, eta Oso ongita, guain bai pixkat tantotxo segina lortuta berriz ikusten da gintzen nahi diela ez. Takadaka joa pixkoa partidue. Hasiera hobea mandioa gorrik, gero urdinek bere tartetxo eukidu oso ongi jokatuz, eta guain gorrik berriz aldetxoa markagaiun. Sakea, zabalea. Luze Maitek. Naroak eskatu, azpitik eman da, ondo goldo da Maite. Boztu hartak, txost eren dio, baina Olatzek jaso. Olatz, zer ingo, zabalera, hor da Marta. Moztu Maitek, ondo Naroak. Olatzek, azpitik eman da, Naroa ondo moldo da, baztartuz gainea, ekarri Olatzek, Marta, moztu pelota hoi, ona da, ondo moldo da Olatz, beste aukera bat Martak, eta hor sotamanoz eman da zekoan pelota hoi. Kentzeko, bueno, etzen aututxarra ez, baina eskun ondo. Martak eman iten dio pelotai, eta horre pisu hartzen du pilota horrek, horre sotamano sartu ezke horre eutxin bartzaio gerrie sartuta pixko bat beso horrekin, ze zure indarra ematea joaten balin baza, ezkeren bera joaten da ez, Martak maten dion abiadura horrengatik. Hortxe, beste tanto bat urdinek, azken 3 tantoak gorrien ziren, bi tantoak eta guain lortu du berriz tanto batea murriztea markagailua. Marta moztu, pelota ona da, jaso Maitek, eskatu Naroak, luze, azpitik mandadua, ondo bolda da Naroak.
Txapara juntzaio baztertzeko pelota hoi, Naroai. Maitek bine arte gota du eta baztertu eta txartu entzeio Naroai. Amabi gorrien, amabi garrena gorrientzako. Sakea, luze, ondo moldatu da Naroa, ezkerrez. Marta sartukoa, eskatu Olatzek, motx geldu zaio. Marteak atzera, pareta eskutu du. Baztartzen zaio Maitei, baina ondo moldau da, atzeratu da zabalduz. Martak moztu, jaso. Maitek, beste aukera bat Martak, moztu eta oain bai, arra hor. Bai, eta nik uste ikusita, kanpotik pelota gorrik ateatzen duena aproposago da eta hobeki dabil bikote urdine, eta nik uste guantxe horretik jabetu dela Marta bera, eta hoiz esan dio Naroa honekin segitzeko. Eta kontrara iruditzen zait, Naroak eta ateatzen zuena aproposagoa zela gorrintzat, ez? Abiadura gehiokin ibili dezakelako pilota eta Olatz nagusitu jendelako, eta honek eskatzen du aurreago jokatzea, boteta eta pixkat ernegotea, eta hor, bueno, igual agintea Olatzen ez hain handia izaten. 10 garrena lortu due urdinek, 10 eta 12koa dugu markagailuan, Maite sartukoa. Boleaz Maitek, emanda dator, txosta ere indio, eta hor rankata etorri zaio Martai. Bai, baina horren ikusten Naroak eskuri heltzen dio, ez? Eta nik esango nuke eskue kasu honetan izango dela hankaberre, baina nahiko beldurrekin sartzen ote dion, ez? Horre aukera auki dugu hain geixo iteko pilotai eta oso aurren utzi dio Maiteri, ez? Hortzak estutzea tokatuko zaio Naroai, ez? Bestela gero eta gehiago aginduko du eta aurren, Maitek hartzen bali madore minen do. Baina, oandiken partidoa asko, falta dela esan erezake, partida erdia, eta bigarren parteak askotan arrisku eukitzeu aldatzeko. Zabaletik Maitek, erdiriko pelota, Martak. Zabalera naitama Olatzek, jaso Martak, bikainor. Naroak aukera manda dator, Olatz prest da, eta ondo modatu da. Ezkerrez, eman da Naroak, Zabaletik. Ederki astindu, Martak hor, moztu, Maitek. Zabaldu. Airea bate egoki hori ez, azkenen gaina paretatik bueltan indarra galduta etortzen den pilota da, jesten dena, eta horre bai, golpe hori bilatzea oso zai ezen gaina hortik, bai, zakite Zabaleare zai eta txokrare goaindik zaiego ez, etzen autu hona hor ezker gantxot sartzea. Utseite horrekin, 11 garrena urdinek, 11 eta 13 pelotakin nik uste zuzpiskat Naro galdetzen zion, baina Martak nik uste argi. Bai, esan dio ez, eta nik esan dizoten leheno justo komentatzen nahi nitzenen ez, autue nik uste hobea zela. Eta horren, iarri dio nik uste Martak ere horrei. Defenditzen ondo moldatzen horrekin. Bai, hoi da. Eta Maite sartukoa, atzera, eskubiz Naroak bildu ondo, pareta bilatuz, altxa Maitek. Marta, hor pelota geistea junda baino gehitxo. Saiatu barra aukere ez, horre denboraldi luze honetan bera izene pixkoat ritmoa jartzen, berak inbarrauke pixkoat aldaketa hoi. Eta tarteka baten bagaltzearen normala da ez, erasoan zabiltzenen. Aspalditxoan galdu gabe zebilen, oso hasieran galdu ditolako lau pilota. Eta hau, oain garaitxarrekoa badare, saiatu barrauke ez, pilota moitzen. Otxo, asakea erdi eta zaio
Maitek eta Martak erantzun dio. Olatz, aspaldien ez dugu ikusten laseran haintzen atzetik, eta horrek urdinen merituz, desorosoko dabil bai, pelota gutxio garbi ekartzen. Eman da dator azpitik hau, ondo Naroak, aztartu intzaio Maite, baina ondo modatu da. Marta, moztu. Naroak eskatu, Zabalera. Beste pelota bat, Naroak Zabalera, hobea da. Bere jokaldia askotan eiteuna, aurreneko arroxamarra atea zaio baino bikarrena. Bere-berea den jokaldi eta ez ga aspertuko jokaldi hori ikusten, baina hain ongiten due, txalo besteik etzaiola ateatzen, ez? Eta gauen ezakit, modan da, baina atzelari... Tanak Zabaldea, horbegoz agezetzik beste dana botatzeu. Horbegoz, hori praktikatzen hasi beharko goian hauen entrenamentutan, bestela... Bai, ez, atzo egin komentarioa zen, ez? Atzelari atzo Alejandra berak eta Amaia berak zalea da, deja da bakuitzek bere estiloan egia esan, ez? Berdin botatzen du, baina bai atzelari askok zaleko hori oso ongi botatzen duela. Guk beste ezaugarri batzuk. Atzera Martak, eutxi, Olatzek, luze, hau bai. Pelota nahi egoetu uste jo Naroak ez duen beste astintzen Olatzek. Defentsan hobeto dut. Pelota hori txapa gainean. Ozta iritsi da. Eta hor gainetik pasadu Maitek asko aurratu da Naroa dejadan beldurrez. Bai. Zali da hor askotan dejada egiteko ere Maite, baino pelota ondo arrotuta gainetik pasadu. Nik uste gaur Maiten aldetik idea argi egokin etorri dela, ez? Hor Zabalen dejada bat pare bat botatzen ikusi dula, baino gehienetan bankata jokatuz, luze jokatuz, hor min gehiago iten dela jakitun luze jokatzen nahi da, eta nik uste asmatzen nahi dela, ez? Hor guain esan duzuna dejada ingo balure Naroare hor txezelako eta guain buruz gain pasatuta, ez? Eta beste detaile bat, 15 eta 12 dijoaztela, eta garrantzitsua iruditzen zaitena, atxedenik oinik. Batez. Batez ez duela hartu, ez? Sasoiko daude laurek. Ez da estrategiko hori. Oso sartuta partidun, egia esan. Seri joa idie. Baino, pilotarik. batzutan urtrago bat eta eskatindarrak berritzeko. Olatzek hauain gontan bai astindu du pelota, bikain erantzun dio pelota horri. Naroak beste behin, beste pelota edar bat, Olatzen berdetik ondo erantzun dio Naroak. Beste aukera baden Olatzek, hau Juxo. Maite sartuko hauain. Marta launtzata da. Jokoan jarri du nahi eta hor jaitsi du. Bai, nik beti Naroakin gauze hori pasatzen da, ez? Nez eta esku episkoat ikutu eukita ez da askatzea joaten, baina jartzea bai ez, eta asmatzen dunen jartzen, guainek eta arriskutsugoa da azkenen beti esaten duna ez, pilotaka da, Olatz asko ematen aizela pilotari, hemen zeuken bosterdi ingurun Naroa, baina bat ongi jarrita eta ezkerparetan sartu duen bezala sartuta, askotan eraginkorragoa izaten da ez. Ondo norabide horna eman da jaitsiteko pelota horrekin. Bi tantota harrema zaizke berrize. Hortxe tiraka dabiltzea atzetik. Eta ea berrize berdinketa lortzeko gai dien. Atzera Olatzek. Luze Olatzek, hau luzeo da. Naroak eutxi ez du soltatzen lehen bezala pelota esku hoi. Ez, baino baztertzen sumatzen badu, mine indezake ez.
askotan jokau du eskuminekin eta kolokatzen badaki. Hau hobea da, bikain moldau da Naroa, pelota zail horta. Maite Binartea moztuta luze hor, Olatzek, eskau, atzea. Jetxi Naroak, Zabalea naita luze, Maitek, bildu. Zabalea naita, Marta hemen da. Atzera, gorriek nausi, agintzen nahi di eta urdinek defentsan. Keinu, utzi Olatzi. Sufritzen, baino eusten urdinek, Naroak. Nik uste toain gontan atxedena beharko gula. Bai, tantontan. Sufritzen nahi da hor eskubioi. Asko idea behartzen. Pasa egin du Maite. Olatzek. Bazartu. Tanto importanti hau, urdinentzako. Galtzeko beldurre ere bada, oso zuzen aide pilotan. Ola txartukoa luze, astinduta hau eman da dator, Naroak. Aiauta bazartu. Zabaldu Maitek, Martak atzera Olatz jarrita da. Naroak. Etxi pelota hoi. Atzera Maitek, Marta sartuko alauntzea. Olatzek astindu pelota, hau ona da, ezkertu intzaio, bazartu baino, bera juntzaio. Nik uste janeke lanare bai ez, tantontan lan handi ikia behartu due. Naroak, bai. Naroak pilota asko man behar izan doatzeko zulontatik ez, 6 erdin gurun hanka zeuzkela pilota kada asko jo ditu, Olatz berare ikustetan ekatu dela ez, askotan. Ematen nekadutia. Eman behar izan dio pilotari, baina beti aurpegizoa zenen gutxixio nekatzen za defentsa baino ez, eta bueno, dena ire atxeden hau osongitorko zaioa, esaten egin ginenerako, ez? 16 eta 13 eta guainik atxedenik hartu gabe zeuden, estrategikok ire moztu gabe, eta aparte, fisikok ire. Eta asko, azkeneko tantotan, eta rima gortzen nahi delako, ez? Azkenen partidu naserati rima ondile jarri du, eta... Eta guaintxe da nik uste partiduko momentuik garrantzitsuna, ez? Irutantoko aldea gorrin alde, 22ko txampa hoi hurbiltzen nahi da, eta, tanto eraki horrak izanen die, eta urdinentzat guantxe dare momentue usteko, ez? Guantxe daukea irutantoik berreskuratu, edo saiatu behintzat berreskuratzen, eta, gorrik aldiz, alde txorrei eusten bukaera arte, ez? Eta da guen ja, bukaerara hurbiltzen egan hontan, denantzate tanto garrantzitsuk izanen die. Aurreko tantoa esan deu garrantzia handiko ez dela, tanto baten aldekin deskantzua jun, edo hiruko aldekin atzatik, bada. Josei berra duke lanen, lehen hori gai izan dira atzetik aurrea enda berdintzeko eta ea. Paia zorrotz. Bai, altxa ziditu. Azkar altxa zitxo. Kontun hartuta partidu guztintzea duela. Deskansu ikartu pixkoa geixiore hartzuen, ez? Pelota, nik uste berdin eskatu izan dula, ez dakit. Sakea uste bestea... Bai, igual bestea tegozun. Beste atea edo ez dakit nola txandaka ibili dien da gero hor, espaiek berak ez dakit nik ere guain. Baina ikusita nola atea den horratzen. Ez? Ez dakit? Beste tanton bat. Ikusi barko. Ea. Sakez, bigarna du Maitek. Sakea, erdi hau. Kubiz erantzun Naroak, bazartu ez, atazeio. Bine artea bazartu. Marta. Moztu. Luze, Olatzek. Naroak, ondo ezkerrez. Olatzek, astindu. Aire.
Moztu maite, pelota ona da hau. Karri du, Naroak eta atzera Olatzek. Martak landuko jo. Jaitsi pelota hori. Maite ondo moldau da. Beste behin, Zabalera. Eta hor bai tire jau, Esan dizatena, nik hau beste pelota dela, esango nuke garbi, leno urdinek denbora tarte baten ibili duena, ez? Eta horre Paiek nik uste, ez dakit Maitek eskatu izan den, edo Paiek berak zalantzazunez, nola txandaka ibili dien, baina hau beste pilota da, urdinek ateatzen zuen pilota da. Hor ikusi da, ez, Martak eman dion hortan, eta aurreko sakene Maitek tanto ikia lortu duen sakene bai. 14 eta 17, tantoa lortu du urdinak, eta ea, hain sake hori baliatzen duen. Bildu Olatzek, ustez jarrita Zeudenen, bai, eta hor gaina aldaketak beti eraiten do gehiago, ez? Beste tanto bat, Gorrin alde, lautantuko aldea berriz ere, 18 eta 14, sake ona da. Karri Naroak, arro, barruan da. Maitek zer ingo moztu. Naroak eskauta, ondo moldau da, bastartzen Olatzi, baina ondo moldau da. Marta atzaka launtzea. Maite ere bai, moztu. Oio beha da. Osona, pika moldau da hor Marta. Olatzek atzera. Tiako do. Moztu Martak, eta txosta ere indio, eta horre zin izan du ezerrein. Tanto urdin. Bai, ikusten da ez, beti esaten duna, erasoan dabilenak aukera beti, tantoa lortzeko defentsan zailegoak izaten dira gauzek, ez eta takadaka dihoa pixkoat, aginte makilori hartzen duenen lortzen du ez, minikia eta tanto sorta txikie ikia, eta bueno, berriz emozioa ez, oita bira biden. Ezkerrez, Naroa, esku bizoain, Olatzek, astindu pelota, ona da, ezkerrez, bikain, Naroak. Maite sartukoa, atzera honeke, Naroa aurratu inda bildurrez, baina Karri moztu Olatzek, Naroak jaso, aukera Maitek, Zabalea, Martak bildu ondo, ezkerrez, airez jasartu da Maite, Zabalea eman da dator, erantzun Olatzek. Bikain sartu du hor Gerri eta atzera atea du Olatzek, Naroak bikain, frontixa aprobetxatuz, bastartu. Ondo Olatz, aukera Martak. Olea sartuko Maite, Martak, erantzun, Zabalea nahita Maitek, atzeratu, bildu Martak. Olatzek eskatu, atzera, hau ona da, sartu intzaio, baina ondo moldau da Naroa. Zabaletik Maite, moztu. Hau luzego, atea intzaio paretatik, eta ondo moldau da Naroa. Bihin artea, Zabalea Martak, bolea zerantzun Maitek. Zabaleta berriz ere, eta guaien bai. Bai hor kontrapausoan harrapatu do gainea, azkenen hor... Bai, Zabalea. Bai, hor Zabaleko osona jokaldi hoi ez, azkenen zaila da kontrapausoan jokaldi hoitea. Eta hirugarrena du, Martak. Ezker bai, baina hor gainea moingoan teknikoki zaila zen ez, azkenen kontrako norabide eman behar zitzaion eta oso azkarrin martzen ez, eta songindako jokaldia izan da. Bikain, eta bitanto eta berriz harrimau zaizkie urdinak, 16 eta 18 markagailuan, Gorriak aurretik oraindik, baina urdinak azken tanto hau eginda, berriz martxa hartuta. Naroa aurratzetik txika sufritzen, baina eusten hortxe.
Marta ondo. Ezkerrez, luzatu Naroak. Olatz. Ai, alde jendio txapa gaina, baina ondo da Marta. Eskatu Naroak, luze. Horroz ongi eskatuta, horroz zaie zen pilota hori Martantzat. Marta sartukoa, moztu pelota hoi, txosta eren dio, beste ezkerrez. Olatzek eskatu, erdi ontzi du, Naroak, luze. Olatzek jetxi, ona da, Marta. Bikain moldau da. Txapa gaina jarri doma Naroak, baina jaso Maitek, adizion. Berriz Zabalea jokaldi hoi, mandazion ekarren Maitek pasatako pelota. Bizi Martak, boleaz, erantzun Olatzek, txosta irendio, parruan da. Epaileak altxain du. Bai, altxain du, baina. Nik uste barruan. Hemendik dudakoa, Izan dela. Zabaleko arrasto zabala daukela, baina hemen... Egurrotxa atatzeu, ez du otxikatea, baina, bueno. Nahiko dudakoa. Hor, bai, zalantzakoa ez, oso tanto ona jokatu due, biek eukidu eukera hor tanto eiteko ez, eta hor bukaeran, bueno, defentsara behartu, Naroak oso ongi arrisgatuta eta hor Maiten berituz ez, pasatako pilota bat, oso zaila zena. Oso zailek erreu. Eramando. Eta hortik etorri da gero pixkoa remontatzeko aukera. Bai, gorrientzako garrantzitsu zen tanto hau atzetik aurrera zetuztelako bikote urte. Bai, guain pixkoa konfiantza hartuta zeuden eta atzetik aurrakoa berri ziten aizien. Eta hoi azkeneko hori bai, usta izan da ez, hemendik epaileek egi esan oso azkar altxadu eskue bertan zeon, nahiko gertu zeon. Eta, bueno, oita birabiden, tentsioa barrun, kanpoan. Bai, eta... Genen, moituitik gure. Toki guztitan ez, asko da jokoan, sandun bezala partiduntzear. Urdinentzat kaleo bale da. Irazi berreko partidu du bizik seitzeko azkeneko. Zutik daude... Jardunaldin, eta gorrintzat sailkapena ez, finalerritako sailkapena orduan, bueno. Tentsioa bukera arte hemen guaina. Gorreiek alkarre animuk emazta aurpegi serioekin alkarra animatzen aizien, eta berra daukela Inez. Eta urdinek berriz, zutik serio. Moztuta, zutik mandator. Eskatu Olatzek, luze, norabide honakin. Atera intzaio Naroai. Atzetik aurrea Naroak eutxi Maitek moztu, hau hona da, bikain Martak hor eskrepatatik pelota oso ondatatzeu, Normalen ongi moldatzen da, hor batzutan bai igual bat txoste edo jotzen denen hor igual pixkoat zalantza gaixokin, baina bestela ezkerrakin hor lan handi egiten du. Moztu Martak, ondo hor moitua zitu, Zabalea guain, Airez Maitek, Airez berrize, Maitek erantzun boleaz, moztu indar gutxikin eta guain Olatzek aprobetxau du hoi bazartuz, erantzun Naroak, hor da Maitea zein gaur, moztu, jaso Naroak. Aukera Olatzetzeko, Hombre, gainen... Moztea funda. Gainen izan balitz tanto eta txalota oierrena ez, azkenen salduta geldituta zeon, Martak eatzeko pauso emana, Naroa osoatzen, ongindako jokaldi ezen gainen izan balitz txalotuko ginuna, baino... Bai, jokuz kanpo zeuden ja bi urdinek eta... Autu hona zen. Bi atzelarik esan behar da, utxeiteik ez duela izen partidu guztintziar eta horreneko daula Olatzek. Erasoan galdu gaina, bai, oso partidu sendoa iten nahi diebik, Bi atzelarik oso sendo horretxe esan du ez, agintzen, nik uste Olatzai dela garbi ez, asko maten diolako pilotai, Naroa gehiago sufritzen, azkenen
aldela badenak berden jartzen taldunen arraimatzen, hor pixko faltako litzaioke hoxe ez, askatzeko aukera izatea gintzea pasatzeko ez, baina bueno, bere lan egiten nahi da, aldunen ebaztertzen. Hoi da, bai, azeran geixo soltatzen ikusi dugu, baina eusten, hortxe, sufritu. Sake ardi erdira, Martak. Bizi Martak, Olatzek. Erantzun. Txai, hor geizten hasi da mozten, eta hor, bera juntzaion Martai, utxeite horrekin, arnasaldi eman dile gorrilei, hogei arrena. Bai, etxi nahizun pixkoat horrez, eta bera alde indioztoskun behar bezala sartu. Eta alde txoa horrez, Martak dauzke posoixe, utxegite txoik, eta zazpiz dela balde handi da ez, gorrik berriz askoz partidu sendogoa, Maitek berak bueno, erasoan baditio ez, horri hiru galduta, baino utxeite gutxio pilatzen, bikote gorrie. Boleaz Maitek, zabaldu, naroak, horraz, ez, txapagainen izen da, hotxa itu deu egurrotxa, zabalean indako jokaldi horrekin, eta garbi entzun da. Hemen belarri erne daukea, eta bai ez, eurrotxori haitu dela, eta bueno, oita bat arrena, gorrintzat. Azken sakea Maiterentzat, sakea bazartuta, Hortxe bukatuko da partidu, erantzunaik izan, ez du jasotzek eukin aroak, 22. Eta puntua, gorrientzako puntu garrantzua eta zuen. sailkapena, Sailkapena esan deuna, semifinaletako, finalerditako txartela lortu due. Bikote gorri honek, eta penaz, hortxe ondilako. Bikote urdine penaz, bukaera arte eutxi diolako partiduri eta beraien aukeratxoa izan duelako, hor Martak azkeneko horire erasora pasata bera erori zaiona, eta hortxe aldetxoa ez, nik uste, naroak oso partidu txukun indula, baina Martak galdutako itan daola justo aldetxo txiki hori ez, gorrik askoz sendogo jokatu du, gaur Maite burutsugo, hainbeste arriesgatu gabe eta... Hiru utxeite izan ditu, baina tanto asko lortu ditu, sakez hiru, mozuta bi, zabalean bi, airez beste hiru eta atzian beste bi, partidu oso nahi du egile esan. Bai, eta, bueno, bikote gorri nik hasieratik esan nunez, finalerditan sartzen badi zien arriskutsu dela bikotea. Igual delako bikote, bueno, ez oikona ez, berri eta jokatzeko modune zein bai, iteko posegi garritzeko zaioa den bikotea ez, eta bueno, ikusi beharko da, finalerditan oaindik azkeneko jardunaldi beharko jakiteko zeurrenkeran gelditzen den, azkenen laugarren postu hori seguro daukea Maitek eta Olatzek, hirugarrenean ematen du oskoz eta geldituko diela, baino egia da Maitek eta aukera eukiko lukeela ere oskoz eta pasatzeko, ordu guaindik iriki gelditzen da, eta goiko bieke, gu momentu honetan lider gaude, baino guaindik bi partidu faltan, orduan bat, bi, hiru eta laugarren postuek erakitzeke. Aldaula izkela, gora eta bera, beraz, bueno, ze esaten duen protagonistak. Arnasa pixkat hartzen nahi dira momentuz, baina laizter izango diteu elkarrizketa setien bi bikotiek. Eta gorriek nik uste pozez egongo diela gaurko puntu honekin bakielako ze sari duen eta ze esaten diguen Aurrera! Bueno, zorionak neskak, azteko partidungatik eta finalerditako sailkapen horrengatik ez. Goen jazuena da, nik uste gaurko helburu hoxe zela eta oso pozik honentzatela horregatik. Bai, gaurko partidua oso garrantzitsua zen, puntu hori lortzea, laugarren puntua guretzako eta semifinaletarako txartela. Hoi da, partidu gorra izan da ez, takada kapiskoa joan dena, hasieran zuek hobeki hasi zate, bost eta hutsa aurreatu zate markagaiun, gero beraiek beste takatxo bat itia lortu du eta gero hortik aurran eko berdin du ez, alde txoa hartzen zinuen, beraiek hurbiltzen ziren eta bukaera arte sufritu beharra. Bai, partidu oso gorra izan da, partidu luzek egon dira, asko eman diogu, nik asko atzeratu dut eta naroak oso ongi erantzuten zidan.
Eta hoi partido gogorra, eta momentu ero nik aurretik joan garela, baina beraiek atzen, ez dugu den, eta hoi partido gogorra, baina asko disfrutatu dut. Bueno, Maite, gaur serioxo jokatzen ikusi zaitu, ideiak igual argigo, aurren gehiegin hasi gabe zure burue, luzexo jokatuz, eta nik uste horrek gaur emaitze hobea eman dizula. Sí, hoy el punto de hoy era muy importante, entonces pues bueno, contra menos salsa o los líos que me meto porque me gusta, pero luego igual pues le complico también a Olatz y yo misma, entonces no se puede, ellas defienden mucho, Marta baja muy bien también la pelota, defiende ahí también la izquierda, entonces pues bueno, contra menos errores hacíamos, pues ese puntito que llevábamos por delante, ¿no? Entonces bueno, yo creo que hemos salido las dos muy bien, Olatz se ha movido muy bien, ha bajado, ha cambiado ahí ritmos también, pues pegando fuerte, otras más cortas y haciéndoles trabajar a ellas también, y bueno, yo creo que ha sido duro, tantos muy largos y kontentas. Bueno, segi beharra dau, egia da sailkapena lortu zuela, baino bat, bi, hiru eta laugarren postuk erabaki gabe daude, ez? Orduan datorren astean azkeneko partidu gelditzen zaizu eta horren araberare itzen daik ere hirugarren bukatzea zuek, así que seitu beharra daukezue. Hay que seguir todos los partidos, ahora pues bueno, hemos como entrar en esos 4 que es para la recta final, pero hay que seguir el último partido también con muchísimas ganas y si se puede quedar más arriba, más confianza también que llevaremos luego para los demás y trabajar. Cada partido es un mundo y una gozada de campeonato y de todo. Bueno, zorionak eskak eta segi disfrutatzen. Eskerrik asko. Bueno, bikote, pentsatzat guain pena eukiko duzuela, bukaera arte borroka atuzue, partidu onare bai induzuela esango nuke, baina tanto gutxingatik badare azken beraien aldea erori da, ez? Sí, es verdad que en todo el campeonato ha sido así, hemos estado siempre ahí, algunos lo hemos conseguido, otras no, y una pena, pues aquí acabamos, creo. Bai, bueno, bat geleituko litzaizueke, baina egia da sailkapenai beide gaur zuentzat hilala biziko partidu ezela, bukaera arte aukerakin ibilizaten, ikuste tarte baten eminein da, eta, bueno, pilotan ongi haituta zuen aukerak euki dituzuela, baina beraiek aurre oso sendo ibili diela. Sí, he visto a Maite con la cabeza bien puesta, Olatz también dominando mucho atrás y bueno, pues yo he estado ahí en la defensa, que creo que se me da bastante bien, he hecho lo que he podido y al igual que Naroa. Bueno, Naroa, hoxe, pentsatzet penak inionen zala, asko eutxi diozo, asko behartu zaitue, gaur Olatzek pilotari asko eman dio, baina hoxe igual falta ez, eskubikin pixkoak geixio emateko aukera izatea, batzutan zueke agintzea pasatzeko. Ba, esan dezuna, Olatzek ikarri emate jo eta hor rekadizta lanetan ibili naiz gaur. Gero eskubiakin aukera nekanetan minutan ekan da ezin nio nahi beste eman. Orduan pelota altzala baztertu, baina enun atzeatzen da, hola zaila da, behaiek erdia nik uste gehiago izan diala, bereziki atzealde hortan Olatze dominadu ikiarri. Eta gero guke aukerako tantotan fallo tontuak inditu, txapa eta txapa bera juntzez xigunak. Da, bueno, nik uste pixiator juntzaigula partida. Bueno, txabelketa ona duzuela esan diteke, esaten duzuena ez, azkenen pila partidu ukituzu 18, 19, 17 puntue oso garesti da partiduro, baina bueno, nik uste gelditzen zaizuen partidui disfrutatzea atea barko zuela eta txapelketakin zapore honakin bukatzen zuen. Bai, esan dezuna, partida asko izan dira puntua bestean alde eri dana, baina ota bat, ota bire galdu genuen batian, hortxe, 18 gora partida asko galdu ditugu. Da gaurren ikuste azkeneko momentura arte ez teula etxi, hortze zailagoia puntu hori eskuratzen, da bueno, azkeneko partida gehatzea eta esan dezuna disfrutatzea. Bai, eta gaina eraki horrela izan leikela ez, azkenen bat, bi, hiru eta laugarren postuk erakita daude, baina zeurrenkeratan ez, edo orduan zuen partidu horrek zer ikusi eukiko do, hasi que hemen bukaera arte lan esegi beharra do. Bai, guk aldeun partida honera jokako dugu, aldeun hobeten ingo jau lanak, eta partida politiatatzen. Venga, animo bikote eta aurren arte. Eskerrik asko. Bueno, baiera, gaurko partida haure bukau zaigu, partida gozau dugu, tanto ehar asko ikusi txeu, eta, bueno, azkenien no. Orain alde. Bai, batzun pozata besten tristure, egia da penakin bukatzen dela txapelketa beraientzat, bueno, partidua gelditzen zaio baino, sailkapenei beide. Nik uste bukaera arte saiakera
haundi egin duela ez, partiduri eutxita irazteko, baino komentatu dunan aroakin ez, falta zela pixkoat eskuin horrekin pixkoak gehiago bultzatzeko aukera izatea ez, mineiteko. Ez taula izan, gorrik sendogo ibili die, utxegite gutxi hori pilatu ditu eta merezimendu zaude laugarren postu hortan ez, eta erne bikote honekin partidu bakarria arriskutsuk dieta. Arriskutsu bai, momentuz gaina azkenengo bi partida hauek irabazita konfiantzare gehiago due, eta bueno, urrengo astea behirare kontu ibili horko dugu gue. Bai, azkenen asteburu hau bete-betekoa izan da, 3 jaialdiko asteburue, datorrenare alaxe dator, ez? 3 jaialdiko asteburue datorkiu, asteko Oiartzunen izanenga, gero Oiartzunetik Bergarara eta Bergaratik berriz berara, ez? Eta hor erabakiko da, eta behi da zema partidu jokatu itun, eta beste 3 beharko die, beste 3 jaialdi, lehenengo 4 postuiken ordena jakiteko, badago zer jokoan, dena matea eta barkoga, eta ze gertatzen den datorren asteburun. Esan bezala, asteburu bete-beti datorrenare oengo bezalaxe, aurreneko partida ostiralen izango dugu, Oiartzundik atxaldeko 7:00 aurrera, beraz, arrimatu berta, bestela hementxe izango dituzue zuzenean. Hoxe da, otxalde ona pasa, eta, bueno, martxoak 8 den hontan, bereziki makumen aldeko hontan. Geurea, jongo gea. Venga, urrun arte.